Gure udalerriko ikastetxe publikoen egoera jasanezina da. Urtez urte familiak eta hezkuntza taldeek iresten ez diren hobekuntzak eskatzen dituzte. Mantentze lanak falta dira, oinarrizko zerbitzuak falta dira eta hutsekeria soberan dago, EAJak eta PSEek gidatutako gobernu taldeen aldetik. Albiz eskolan, adibidez, hamarkada daramatzate barrualdeak margotu gabe. Itoginak konpondu dira, baina sabaiak amaitu gabe daude oraindik, eta margoa erori egiten da. Pertsianek hots eta zikin pasatzen uzten dute, ate batzuk aldatzeko daude, inork ez dakin on dauden, eta Albiz txikiren leihoak berritu gabe daude oraindik. Komunetan 2 urteren ondoren funtzionatzen dute, baina 2 txorrota bakarrik ez daukate. 100 haurrentzat. Hori ez da duina, ez da onargarria ere. Hezkuntza publikoak errespetua, inbertsioa eta konpromisoa merezi dituzte. Ez gara luzu ezari, gure haurrentzako oinarrizko baldintzaz baizik, eta ez diogu exigitzeari utziko jardun arte.